Eta albistegiarekin jarraitu horretik, tartetxoa egingo diogu kasu hontan AEK-ari, eta bertatik Asier Arroita etorri zaigu. Gabon, Asier? Gabon. Zer kontatu behar diguzu AEK-ko barnetegi ibiltariei buruz? Bai, aurten AEK-ak antolatzen dituen barnetegi guztien barruan, badauz bebai eta 11. aldiz barnetegi ibiltariak. Barnetegi ibiltari hauek AEK-ak antolatzen ditu, esan bezala, bain dela 11 urte, eta gure asmoa da 16 egunetan euskaraz bizitzea, Euskal Herria hobeto ezagutzea eta mendian ondo pasatzea. Beraz, zerbait daturen bat eman diguzu, mendia aipatu duzu, hori zen galdera. Ibiltaria nondik nora edo zergatik ibiltaria? Bueno, AEK-ak antolatzen ditu 3 ibiltari desberdin, bat iparraldean Pirineotatik zehar ibiltzen dena, horrek bai arratsaletan baditu klaseak, eta gero hegoaldean beste bi antolatzen ditu, bata oinez, bestea bizikletaz, data desberdinetan, oinez uztailaren lehenengo 15aldian, eta bizikletaz abuztuaren lehenengo 15aldian. Oinezekoa hartzen da, edo hasten da Murgian, eta hainbat mendi igaro ostean, 16 egun beranduago eta 300 kilometro egin ostean Euskal Herriko gailurrara llegatzen da, eta guretzako oso esanguratsua den mendi batera 3 erregen maira hain zuzen ere. Eta tartean hainbat ekintza edo burutzen dituzte, afariak edo bertso afariak eta bertako hiztunekin harremanetan jarri eta euskalki desberdinak ikasi. Beraz, euskara ikasteko gogoaz gain edo hortik haratago forma fisikoa ere behar da, guzti hori jarraitu ahal izateko? Bueno, forma fisikoa baino guk beti esaten dugu behar dena da gogoa, eta euskaraz 16 egunetan bizitzeko gogoa hori bai eskatzen dugu, ez dugu eskatzen mai jakin bat, egadunak badaude, ikasleak badaude, edo euskaraz bizi nahi dutenak. Beste ediziotako irudi batzuk. Hori da, justu igazko oinezeko ibiltaria. Igaz lehendabizikoz martxan jarri genuena eta oso harrera onarekin gainera, zoritxarrez batzuk kanpoan gelditu behar izan zian, ze daukagun infrastruktura eskenean ematen dagoena ematen dau, eta gainera... Zenbat jende hartu dezakezu edo zenbat jende mugitu daiteke zuekin? Gehienez gutxi gora bera, beti malgua da, eta baina gehienez topea jartzen dugu 18 lagun, ze izan ere, badakogu furgoneta bat trastu guztiak eta kanpin dendak eta pisu barik joan alizateko, eta, karo, furgoneta batek ematen dagoena eskenean. Eta kasu bietan, gitxi gora bera, 18 lagun. Eta noiztik nora ustut hasieran aipatu duzula pixkat datena, baina norbaitek izena eman nahiko balu, AEK-ako ikasle izan beharra dago, edo ez, edo nora punta daiteke, esan duzu euskara maila ez duzuela eskatzen, pixkat hitz egiteko beharko da, ez, beraiek, pixkat erlazionatzeko jendearekin edo, baina konta eguzu zeintzun die baldintzak eta ze egitarau edo daukazuen aurtengorako zehazki. Bai, baitu, oinazekoa hasten da uztailaren 2an, hain zuzen, eta 17 arte luzatzen da, eta puntatzeko azkeneko data edo uste dela ekainaren 23a. Apuntatzeko euskalti batera, AEK-ako euskalti batera hurbiltza besterik ez dago, eta bertan jasoko dute informazio guztia. Eta gitaragua gitxe gora bera, hori, oinazekoa ipatu txut Murgiatik atera, egunean 5 kilometro inguru egiten dira, ez da oso nekeza egiten, ordu asko ditugu tartean, eta behar beste atzen aldi, eta erritmoa bebai, taldeak agintzen dagoen erritmoan egiten dugu. Gero, lekuetara llegatzen garenean, dendak montau behar diezenean, beste batzuetan herrietan egiten dugulo, edo frontoietan, edo polikiraldegietan, eta bertan, gero, afaria prestatu, danon artean, apur bat, elkarlanean be oinarritzen da, eta danon artean egiten ditugu gauza guztiak, naiz eta bidean irakasle bat doian, eta furgonetan beste irakasle bat doian gauzak prestatzen eta aurreratzen. Eta beste kasua zein da, hau bat da? Bestea, bizikletaz egiten dena, uztailaren 30ean hasten da, eta bukatzen da abuztuaren 14an. Horrek egiten ditu 1000 kilometro inguru, buelta erra Euskal Herrian barna ibiltzeko, eta herrialde guztietatik pasatzen gara, Zuberoa behintzat sartzen gara eta urten egiten gara, bertan ez dugu gaurik emoten, baina bataz beste 60 kilometro egiten dire egunean, mendate nahikotxo bebai, bizikleta zibiltzea, ohituta be eskara egon behar, baina, martxa edo forman behintzat egotea bai eskatzen da. Baina bestean bezala, erritmoa oso motela da, geldialdi pilo bat egiten ditugu, erreka bat topatzen dugun bakoitzan udan gaudenez bertara sartzen gara, eta herrietan bebai gu bizikletaskoak
herri askotan egiten du ibilbidea, beraz, herrietan gelditzen gara, bertako jendearekin harremanetan egoten saiatzen gara, aurretik ja lotutako hainbat lekutan bertso afariak eta tailerrak be baditugu, honetan badaukagu aurten txorien tailer bat, Lakaben hain zuzen ere, Lakabeko herriko patuan atseden egun bat be badago, eta bertan ikasle batek proposatuta txorien inguruko ikastaro teoriko-praktiko bat emango dago, txorien kantuak eta entzungo ditugu eta hurrengo gunean aterako gara ikusten. Eta gero Garraldan be bai emoten ditugu egun pare bat, atseden eguna be bada, atseden egun horretan jendeari libre moten zaio, batzuk hartzen dute bizikleta, ondino monoa dutelako ingurua ezagutzeko, eta beste batzuk, gelditzen dira hortik. Eta honetan egingo duguna izango da landaren ikastaro bat, landare eta soaitzen ikastaro bat, zelan desberdindu, zelan ezagutu eta izenak eta. Askotan eta ni neuk askorik ez dut ezagutzen, naiz eta mendian asko eta asko ibilitakoa zen. Bai, ez horiek ez dira normalen erabiltzen diren hitzak izaten, eta pixkat espezifikoagoak, beraz, hori ere tartea egiten diezue. Ez da, beraz, bakarrik gauza ludikoak bai, baina euskara beti ere oinarri hartuta eta euskaran sakontze horretan hain gauza espezifikoak ere egiten dituzue? Bueno, espezifikoak baino, beraiek proposatutako, ikasle proposatutako, guke gonbitea luzatzen diego, bakoitzak zehozera egin gura baldin bada, eta aukera baldin bada, eta beti ere euskararen mesedetarako baldin bada, eustartzen saiatzen gara, eta kasu honetan, gero etxarrin beste bertso afari bat badaukagu, igaz Nafarroako txapelduna Sotoke hartu zuen be parte, aurten ez dakigu zeintzuk izango diren, bat bai, Jokin Kastaino zen karterriko bertsolari bat, ze hori be bai, horrek igaz bertso afaria egin zuen, gero hurrengo gunean gurekin etorri zen, eta gustabin zitzaion, eta aurten apuntatu da gurekin. Ibilbide oso egingo du. Beraz, ikasten ari direnak bakarrik ez euskara ondo egiten dutenak ere apuntatzen dira, edo ez daukaz hori ikusi, ez da ikasketa prozesu bat orduan? Ez da ikasketa prozesu bat, da gehien bat mintzamena lantzea eta Euskal Herria ezagutzea. Guretzako garrantzitsuena horregatik ez dauz ez batean ez bestean klaserik, badauz irakasleak gauzak zuzentzeko eta zahantzak eta argitu izateko, baina guretzako garrantzitsuena da uda beste era batera pasatzea, hasiera baten hau sortu zanean Bilboko Lizardi Mintza taldeak martxan jarri zeban lehenengo urtean, gero ekari luzatu zion, eta berain asmoa zen bazegoela jende asko mendizalea zena, jende asko euskalduna zena, baina taldeak ez zituztela topatzen. Hau da, elkarrekin joateko abuztuan batez be, edo uda partean batez be, arazoak zituzten, eta orduan idei horrega sortu zen ibiltaria, eta denborak demostratu da, funtzionatzen dagoela, eta jendeak baduela gustoko mendia eta euskara eustartzea. Eta bizikletak asmontan, bizikleta zibilbidea egiteko ere, AEK-ko euskaltegietan eman beharko da izena, noski? Badago eperik? Bai, honetan uztailaren ez dakit 21 edo 23an dan, hortik dabile data, batez be aldez aurretik jakiteko zenbat jende joango garen eta erosketak eta prestaketak egin ari izateko. Gure ikusleen artean inor animatuko balitz, odakizue, hortxe, AEK-ko euskaltegiak, bi ibilbide kontatu dizkigu berak aukeran, euskeraz egin nahi baduzue, mendia, euskara, bizikleta, dena uztartzen dute. Eskerrik asko, Asier, gurekin izateagatik gaur.